Horregatik hitz egingo dut orain kupoaz. Kupoa ezinbesteko erraminta delako burujabetza politikoa eta ekonomikorako. Uste dugu kontzertu ekonomikoaren batzorde mistoan negoziatu behar dugula berriro kupoa eta kupoari ematen diogun aportazioa. Areago, ez bakarrik kontzertu ekonomikoa, baita ere konbenioa, Nafarroako konbenioa. Eta lau herrialdeek, lau instituzioek, edo instituzio guztiek, negoziatu behar dutela estatuarekin herri interesen ikuspuntutik. Espainiak datorren urtean izango ditu 900.000 milioi euroko zor publikoa. Hori zor publikoa, zor pribatua ere kontuan hartzen badugu, orduan da 2,1 bilioi euro zor. Gure kuporen bidez, barne produktu gordinaren 6,24 joaten da estatura. Eta hori bideratzen da batez ere zorra ordaintzeko eta gero bestelako gastuak gure ustez lehentasunezkoak ez direnak. Beraz, ez dugu ikusten egokia denik, erkidego honi baliabideak kentzea, Espainiako zor publikoa ordaintzeko hemen gabezia horiek ditugun bitartean. Horregatik negoziatu behar dugu estatuarekin eta bertoko instituzioek, hemengo instituzioek, beza edo IBA arautu eta kudeatu behar dugula. Eta batez ere erabaki autonomikoak larriki baldintzatzen dutelako. Eta ildo beretik, hitz egin behar dugu, ECOFIN-en hartu behar nukela parte, 2 lurralde edo 4 lurralde historikoek. Eta bertan defendatu gure interesak.